Nire lehenengo hitzak gaitzespen batekin hasi behar ditut. Zoritxarrez, esan beharra dago atzo gertatutakoa Getxon ez dugula onartzen. Ez ditugula horrelako jokabideak onartzen. Gaitzetsi egiten ditugula. Getxo herri baketsua da eta herri anitza da eta gure artean bizikidetasuna landu egiten dugu egunero. Eta batez ere, ez dut nahi hitz momentu hau amaitu, gure gertutasuna familiaria gertu gabe. Beraz,